Badakizue unitate honetan mundu solidarioagoa proiektua lantzen ari garela. Eta hurrengo Pariseko bilketan handitzeko konpromisoa hartu dugu. Beraz, bideoak ikusi eta hasi unitatea prestatzen. Segi errekreora. Etortzen zarete jolaraztera. Bai. Ni lehenengo amekitako jamatu. Gozea asko daukagu. Zekro esan dozoa jarri jaten gozaltzeko. Frantzian egina da. Eta zuri zer jarri dizute gozaltzeko? Bokata magikoa. Bokata magikoa hori puska gogor bat baino ez da. Bai, barran dagoena imaginatzen duzu, nire adibide patata tortillazkoa da. Nork esan dizu tontakeri hori? Zerbait egin dizute harraputzoiek? Bai, nire maprestatutako bokata magikoa azfarrea den dute. Eta zer da bokata magikoa? Barruan dagoena imaginatzen duzu, nire adibidez patata tortillazkoa da. Ze gozoa! Trukatuko dugu, ni patata tortilla izugarri gustatzen zait. Vale.